Kaixo, ongi etorri beste bideo batera. Gaur ere, plato fanaien amaiera artistiko bat. Diagraman, zuriak irabazi behar du. Beltzak laupeoi ditu, eta bat oso aurreratuta, baina hala ere, galduko du. Lehenengo mugimendua errazta da. Irabazteko, zuriak HPOiak koroatu behar du. Beraz, lehenengo mugimendua, H6. Hemen beltzak aukera asko ditu, lehendabizi ikusiko dugu niri ustez esakuratsuena den. Alfila bebi, diagonala babestuz, hurrengo mugimenduan F5 jolasteko eta H8 laukia kontrolatzeko. Beraz, hori ekiteko, alfila A3. Noski, alfila ezin da jan, alfila A3 eta gero H7 eta hurrengo mugimenduan peoiak kuratuko du. Beraz, alfila A3 eta gero alfila mugitu egin behar da. Lauki asko de, gehien guantatzen duna da alfila D4, alfila C5, berdin ezin da jan, alfila C3, alfila B4, eta oran bi aukera daude. B2 edo bat, biak erantzuten dira C3kin, eta alfil beltza ia ez dago diagonalean, eta peoi zuriak kuratuko du, eta alfil D4 edo alfil E5. Berdin, C3, alfila E5, eta alfila D6. Alfila iltzatuz. Orain ez da F6 jolastu, H7 irabaziko du. Peoiak ezin lukelako, alfilak ezin lukelako jan irtengo zendan. Beraz, alfila D6 eta gero, alfila D6, eta berdin H7, eta hurrengo mugimenduan peoi zuriak kuratuko da. Oazen berriro hasierara. H6 eta gero ze beste aukera ditu beltzak. Noski, abi. Hemen, beltzak saiatuko da bere pila koratzen. Baina alfil C3 eta gero, babestuta dago korazio puntua eta alfilak ezin du lagundu. B4, alfila A1, alfila D2. D3 juteko, korazio hori ekieteko. H7, alfila C3, H8, dama. Eta hau, noski, irabazita dago. Zeurreko mugimenduan dama G8 eta abi peoia jango du zuriak. H6 eta gero ze beste aukera duke? Beltzak, zuzenean F5 jolastu, irekitzeko ja diagonala. H7, alfil B2, C3, abi. Hemen biek kurratuko dute, baina zuria lehenago. H8 dama, A1 dama, eta orain mate ezin dakitu. Dama D4 jake, RGA F3, dama D3 jake, RGA G4, dama E2 jake, eta oso garrantzitsua da. Hemen bi lauki daude, RGA F4 eta gero alfila D6 mate da, eta RGA H4, dama F3, baita ere oso garrantzitsua eta oso zaila da ikusteko, hau mate da, ama H3 mate da, eta beltzak ez dauka xakerik, G4 adibidez, alfila E7, RGA H5, dama F5, RGA H6, alfila F8, mate. Eta hau zan da dena. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.